Puska batetik ona gertatzen zaio, gazteekin dagoenean bereziki. Edozer gauzak anekdota bat iradokitzen diola, irakurketaren bat, oroitzapenen bat askatzeko aritik tiratu beharra. Pentsatuz bestei ere eta hor hanpuruzkeria zenila interesgarria izan behar zaiela. Aitortu egin dio ideia gogora etorri zaion bezala, lotsa zamar eta barre egin du neskak. Bere oroitzapenak, ordea, ezin dira hain zarrak izan. Okerez badago, Semmelweis gisajoak 19. mendeko erdialdera ia izan behar zuenez. Barre egiten dute biek. Ez da horren zarra ez, baina edonola ere, bai oso zarra, ezin dionez ika egin. 100 urtetik gorakoei egiten zaiela zuka gazteleraz. Karpeta urdina du eskuetan, edukiaren bidez jabea norze jakiteko ireki zuela aitortzea zeukan pentsatua. Eta novela bat zela ikusitakoan, pertsonaia batek bere izena zuena gainera ezin izan ziola irakurtzeko irrikari eutsi. Lin izenekoek hanzkorrak diruditela ere esateko asmoa zuen txiste gisa, baina orain izitzea erabaki du. Zahar enplastutzat gain ez dezan har koskuzerotzat, are okerrago agure lizuntzat. Hoteleko maitzoan neskak ahazten duen metzero berdea akordura ekarriz ulertuko balu. Liburuko idazle zarraren parean jarri nahian dabilela ginekologo zarra.